Kaixo, ongi etorria, orain arte ikasi dugun guztia laburbilduko dugu problema hauek egiteko momentuan. Ze erabiliko dugu ikasitako guztia. Eta bi problema mota daude hasiera batean. Gero ikusiko du hirugarren bat ere badagoela. Eta da, edo guztia dakizu eta zatia galdetzen dizute, eta bigarren mota da, zatia badakizu eta galdetzen dizutena da osoa zenbaten. Orduan, lehenengoa osoa bale badakizu errexagoa da. Zatia bale badakizu pixka bat komplikatuagoa da. Eta problemak egiteko beti bi modu erabiliko ditugu. Bada marrazkiekin eta beste marrazkirik gabe. Ea guzturi zein gustatzen zaizun gehiago. Batzuri marrazkiekin gehiagoak izaten dute problema eta beste batzuk ez dute behar izaten marrazkia. Eta nahiko lasai egite dute marrazkirik gabe. Orduan, ikusiko dugu. Osoa, marrazki egitekoa, zenbat zatitan egin behar dut osoa? Oinez etorri dira, 3 laurden, hori da zatia. Ze 3 laurden oinez etorri dira, beste zatia etorri da edo autobusean, edo kotxez, edo txerindaz, edo abar. Orduan, 3 laurden egin behar dut. Hartzen dut horrela, eta gatzut, 1, 2, 3, eta 4. Osoa 4 zatitan egin dut. Eta oinez etorri dira, 3 laurden, hau da, honeaino, hau dena. 1, 2, 3, hau, oinez da. Eta zenbat da totala, hau da, hemendik bukaraino. Hau dira, guztia, dira, 20 ikasle. Horrean, nahi korreza da, ezta? Nik egin barko dut, horako bakoitzean, zenbat ikasle sartu behar ditut. 4 zatitan egin behar dut. Horrean, 20 zati 4, 5 na. Horrean, horako bakoitzean daude, 5, 10, 15, 20. Eta oinez zenbat etorri dira, 5, 15. 15 oinez etorri dira, 15 ikasle. Hau da, erantzuna. Ulertu duzu bezala, marraziekin, nahiko ikusgarria da eta ez da entzale izaten. Beste era egiteko. Marrazkirik gabe, egingo genuke. 20 zer dira, osoa, ez da? Horran gu da, osoaren zatiki bat, berdin, zatia. Buka hori egiko dugu, Osoaren zatiki bat da zatia. Orduan, osoaren 20-ren bider. 3 laurden, zenbat da? Hoi galdezi dute, osoaren 3 laurden zenbat da? 20 zati da, bider 3, 15. Ikusten zen, emaitzen berdin ematiko, Batzuk, honekin, berala egiten dezute problema, eta beste batzuk, marrazkiaekin gehiago ulertzen dezute. Goazte ikuste horren, bigarren problema dugunean, ea, ze gustatzen zuen gehiago marrazkiz, edo beste erautara. Bigarren problema. 12 ikasle autobusez etorri dira, hau da, ikasleen 2 bosten. Zenbat ikasle dira guztira? Hemen argi dago, galdetzen dutela, totala guztia osoa. Orduan da, aurreko problemaren aurkakoa, ez da? Orain zatia badakigu, ze 12 etorri dira autobusez. Beste guztiak, oinez etorri dira, edo, abar. Orduan, guazen ikustea, noa egoen nuken hau, marrazkiz denengo. Zenbat zadetan egin behar dugu osoa? 5 zadetan. Orduan, hartzen dut osoa, eta egut 5 zadetan. 1, 2, 3, 4, eta 5. Hau da osoa, ez da? Orduan, 2, etorri dira autobusez. Zenbat etorri dira autobusez? 12. Horan, hau dira 12 haude. Horako bakoitzean zenbat sartuko ditut? 2 daude, horan bakoitzean, egin badut, zati 2. Eta sartuko ditut, 6 eta 6. Autobusez, etorri diralako, 6 eta 6, 12 guztira. Totalean zenbat dira? Jarriko dut denetan, horrela, 6 bider 5. Guztira, 30 ikasle. Zer moduz? Pixka bat zailagoa dago. Baina nik uste dut oraindik ere erresa izaten jarraitzen duela, ezta? Hau da, bigarren problema mota. Lehenengoa zen osoa dakigunean eta hemen zatia dakigunean. Beste erantara nola egiten da? Esan dugun dela osoaren zatitia berdin zatia.
Orduan, egingo dugu erantara. Osoaren, ez dakit urazten baden, ez, hori galitzen dute, osoaren zenbat, 2 boste, berdin, 12 dira. Jarri berrien osoa, guk egin ezakeguna da jarri gisa. Osoaren 2 boste, 12 dira. Orduan, bidertzen dagoena, beste aldera, kontrako egin behar da, zatitu egin behar dugu. Orduan, gelditzen zaigu horrela. 12 zati, 2 boste. Aurora egiten da. Egiten da, 12 bider bost, zati 2. Ezta? Hora egiten delako. 60, zati 2, 30. Beraz, 30 ikasle. Bietan, emaitza berdina ematen du. Ikusten duzu bezala, 2 modu daude. Problemak hauek egitekoan.